EH Bilduk, Kutxabanken izaera publikoa mantentzearen aldeko jarrera irmoa berresten du. Privatizaziorik ez. EH Bilduk, Kutxabanken izaera publikoa mantentzeko proposamena aurkeztua du. BBK eta beste kutxek dituzten Kutxabanken akzioak erakunde publikoen eskuetan uztea. Euskal Herria Bilduk proposamen zehatza aurkezten du zentzu horretan, inbertsio funts publikoa sortzea, Eusko Jaurlaritzaren, hiru aldundien eta Kutxabanken artean, 1 milioi euroko funtsa eratzea, hain zuzen, enpresa txikiei eta ertainei kreditua emateko, kooperatibak sortzen laguntzeko, ekonomia soziala bultzatzeko. Azken finean, gure herriaren garapen ekonomikoaren zerbitzura jartzeko, guztion aurrezkiak krisiari aurre egiteko jarri behar dira.